Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Erabili behar ditugun esapideak hauek dira. Antza denez, badirudi bihar euria egingo duela, omen, ez dakin noren arabera, dirudienez, eta ez dakin nork dioenez, horiek erabiliko ditugu. Leonard, lehendabiziko esaldia egingo duzu. Lehendabiziko esaldia da, denok ezagutzen ditugun zaratak ez ezik, beste soinu batzuk ere omen daude. Antza denez, ezagutzen ditugu zaratez gain, beste soinu batzuk daude. Beste soinu batzuk ere, badaude. Antza denez, ezagutzen ditugu zaratez gain, beste soinu batzuk ere Badaude. Bai? Bai. Horrela egin duzu? Nola egin duzuzuk? Hauxe da formula, Eta bestea nola egin duzu? Ez daki zertaz, nola esan duzuzuk esalia, Leonor? Antza denez, ezagutzen ditugu zaratez gain, Zaratez edo zarataz, depende singularra edo plurala den edo, batzuk ere badaude. Bai? Beno, bigarrena da. Dirudi psikofoniak egitea edonoren esku dagoela. Bai. Oso ongi. Entzuk aumenta Omen mundu bat da. Ez, egin behar dut beste modu batez. Hemen barruan, honek esan nahi du, esaten dute la. Esaldi honetan bezala, nola da, badirudi la. Omen barruan dago. Orduan, omen erabiltzen dugunean ezin dugu la erabili. Barruan dagoelako. Bai? Barruan dagoelako. Kopiatzen ja, azken hitzak eta... Eta omen nun jartzen da? Omen pegatina bat da eta jartzen da aditz nagusia, adibidez, hau zer da? Entzun, eta gero laguntzailea, aditz laguntzailea. Gaizki egin dut. Omen daitezke kasu honetan. Entzun ahal omen dira. Bai, beti, omen, beti jartzen da agurbea. Omen jartzen da aditz laguntzailearen aurrean. Aditz laguntzailearen aurrean. Bai, adibidez, ezezko perpausa batean. Bueno, esaten dute bihar ez duela. Adibidez, ezezko perpaus bat. Esaten dute bihar ez duela eurikirik egingo. Bere guzkia, ju? Orduan, idatziko dute hemen dena. Esaten dute bihar ez duela euririk egingo. Bueno, kendu behar dute. Ez duela euririk egingo. Eta omen sartu behar dugu. Aditz auxiliarraren aurrean beti. Orduan,
bihar ez omendu euririk egingo. Bai? Esaten dute bihar euria egingo duela. Nola egingo dugu? Esaten dute bihar euria egingo duela. Euria, bihar, euria egingo omen du. Bai. Orduan, azkenean esaldi hau nola gelditu da, nori tokatzen zaio. Honeko gailu elektronikoak erabiltzea aholkatzen bada ere, gailu arrunta erabiltzen entzun omen daitezke. Bai. Gailu arruntak erabilitakoa. Zientifikoen ustez, sineskeriak onak dira neguko arratsalde bat gustora pasatzeko. Nori tokatzen zaio? Onak dira neguko arratsalde bat gustora pasatzeko. Ongi ados, ezta? Ez, historian zehar metodo asko erabili ohi dira etorkizuna iragartzeko. Metodo asko erabili ohi direla etorkizuna iragartzeko. Ados? Bai. Ez. Hoi dira. Erabili dira. Bota? Hoi dira. Bai. Bai, irudienez, historian zehar metodo asko erabili ohi dira etorkizuna iragartzeko. Hori da. Bai. Bai. Dirudienez, koma falta dago. Eta azkenekoa, teoria honen arabera, hiltzen garenean, arima ez da erabat desagertzen. Teoria honek dioenez, hiltzen garenean arima ez da erabat desagertzen. Bai. Ados? Bai. Teoria honek dioenez, hiltzen garenean arima ez da erabat desagertzen. Eta ja, klasea bukatzeko, beno, astebururako zelan daukazuen? Liburua eta liburua. Eta gero badaukagu ere liburua. Asteburua, bai. Baina nominalizazioa 5 minutu bakarrik dira. Baina oso erra, zuek mesanotxian euki behar dituzu eta logartu baino lehen, argia itzali baino lehen, nola pasarika bat. 5 esaldi, 5 esaldi, 10 esaldi, 10 esaldi. Vamos, tarot bezala. Bai, hori da. A ber, aurkitzen dudan hau. Orain entzun gai bat egin behar dugu, baina... Begira, 18. orrialdean, okerrezpanago, bai, 18. orrialdean, hor bada historia bat. Euskaltegian beldurrezko historia bat gertatu da. Baina beldurgarria, Eta... Eta orduan zuek horrelako historio paralelo bat idatzi behar duzu hemen. Ni txikitatik euskara banekien, baina nire belaunaldiaren jende bezalakoak prozesua nahiko nahastuta eta berezia izan da. Ni txikitatik euskara banekien, baina gero eskolan prozesu euskararen kontra osoa zen, eta ni lotxa handia hartu nuen eta ahaztu nuen
dena. Eta hori ja barneratu nuen eta kostatu zitzaidan berriro hastea. Eta beti izan dut nire gorputzean, hori beharra bezala, baina pizkat nagia hasteko horrekin. Beti zegoen zerbait gehiago hori ez egiteko eta, karo, denbora pasatzen zen eta gero eta konpromiso gehiago eta lanean bitartean, txandakan eta oztopo asko eta azkenean, tartekan egin dut. Denbora bat sartu euskararen barruan ikasteko, baina hainbeste gauzak egin bitartean estresatuta eta azkenean utzi. Beste denbora pauso bat egin eta berriro hartu. Eta berriro utzi, eta berriro hartu. Eta, bueno, ja, jubilatuta dagoenean, esan nion, bueno, benetako aldiz izango da, eta hor nago. Konten, arrazoi nagusia ez dago bat bakarrik, batzuk. Arrazo batzuk daude. Alde batetik dago nire amaren hizkuntza dela. Bestetik hizkuntza propio oso garrantzitsua edozein munduko lekutan. Eta hori balore importantea da, oso importantea da. Eta gero, hizkuntza bat gehiago ikastea, merezi du ere bai, eta gainera gurea da. Orduan, prozesua ikasteko euskara niretzat oso ona da. Batez ere, bakoitza hartzen du bere sistema, baina elkarrekin sistema oso ona da. Giro lortzen da oso interesgarria eta bata bestearekin animatzen gara eta, pizkanaka lortzen da. Aurreratzea. Euskara ikasteko errazena da bere inportantzia ematea. Euskaraz. Zailena, nola konpondu zure programa euskararen programarekin. Hori uste dut zailena dela. Zeren, gu heldua gara eta ez daukagu bakarrik euskaraz ikastea. Baizik, daukagu programa oso zabala. Orduan, ongi antolatu behar da eta disiplina batekin lortzen da. Eta gero, Joseba, badaukazu euskeraz mintzatzeko aukera hemendik kanpo? Hori gero eta gehiago daude. Lehen oso zaila zen. Kanpoan adibidez, euskaraz hitz egitea. Lagun batekin edo senide batekin edo pizka telebista entzun eta horrekin hasi behar zinen. Baina orain badaude gero eta gehiago talde batzuk antolatuta hori praktikan jartzeko. Eta nola egiten duzu, adibide bat?
daude talde desberdinak. Adibidez, zonalde honetan badaude mendiko taldeak, abesteko taldeak, irakurtzeko taldeak, eta beti dago norbait euskeraz hitz egin nahi duena. Orduan, aprobetxatu behar da hori, eta ez egunero eta ez egun osoan, baina zu antolatu behar duzu denbora ja programatu, eta adibidez astean bitan, edo astean bin, edo astean hirutan, ordu bat egun horietan euskeraz hitz egin. Eta hori martxan jartzen baduzu, ohitura horrekin lortuko duzu praktika hartzea. Eta pizkanaka euskeraz menperatu. Noizean behin entzuten zen euskeraz solasten. Baina gero eta gehiago edozein lekutan entzuten da. Bai kalean, bai garraio publikoetan, bai zineman, edozein lekutan entzuten da. Eta ze jende motagatik entzuten duzu gehiago euskeraz? Helduak ala gazteak? Gero eta gehiago entzuten da jende gaztea, baina helduak ere bai. Bai. Dagoen orain txebertan infrastruktura euskerari buruz, ni uste dut ongi prestatuta dagoela eta funtzionamendua nahiko ona da. Baina lagundu behar da. Behar du laguntza. Nirentzat administrazioa barneratu egin behar da gai hori eta laguntza. Laguntza eman behar du askoz gehiago, zeren pasatu gara urte asko euskararen kontra eta beti oztopoak jartzen, eta orain dirudienez aldaketa bat etorri da eta hori aprobetxatu behar da, baina derrigorrez. Eta jendea ni ikusten dut ikasi nahi duela euskaraz, baina batzuetan ez dugu jartzen tresnak eta estruktura hori bideratzeko. Eta noski, beti gauza bat da dirua. Diruri gabe ezin da hori egin, baina aprobetxatu behar dugu. Dagoen estruktura hori martxan, baina benetan jartzeko. Ez bakarrik teorian, benetan. Nire argudioak euskeraz ikasteko, ez dago bat bakarrik, daude bat baino gehiago. Esan duen lehen bezala, gure gurasoen hizkuntza da, hori oso garrantzitsua. Horrekin batera, pixka bat bere bizitza zautzeko, zeren batzuetan ez dugu ezautzen lehenengo bizitza, eta pasaden garaikoak oso garrantzitsuak dira ezautzeko. Eta hori alde batetik. Bestetik, hizkuntza balore handia da mundu guztietan. Eta hori nahi luke edozein lekutan munduan izatea. Eta gu, oportunidade horrekin gaude. Eta hori mantendu eta lagundu egin behar da. Eta gero, nirentzat euskara hizkuntza polita da. Polita da.
hitz egiteko, entzuteko, abesteko, dauka fazeta asko eta merezi du. Jo ni esango nuke edozein personari merezi duela euskaraz ikastea. Eta ze lelo, zure lelo orduan izanen zen euskaraz ikastea merezi du? Ni esango nioke ez damutuko dela. Ez dela damutuko? Ez dela damutuko, hori. Bai. Ederki Joseba, eskerrik asko. Ez horrengatik. Pues ni Oiana naiz, bertakoa naiz, Iruñekoa, eta ostalaritzan urte asko zibil ondoren, orain nago jantokietan umeekin. Euskaraz egiten dugu lana ere, eta ostalaritzantzekoa behin txikiekin. Nik uste jendea ostatu ontara etortzen dela gehien bat tortilletan duen famagatik eta plazan dagoelako, Navarreria plazan dagoelako eta plaza honek duen giroagatik, nahiko taberna desiente daude eta plaza honetan sortzen den giroa oso giro polita da. Eta orduan, ez dakit, horregatik. Lekua dagoelako, gu oso jatorra garelako, ez dakit. Suposatzen du gauza guzti horien artean, jendeari horrek deitzen diola, ez dakit, ona etortzeko. Ostaturetara etortzen naiz lagunek ikustera, zerbeza bat hartzera, gehienetan, jendearekin egotera, eta ratotxo bat gustora hotia. Ostatu honek bereziki nik uste tortillak direla, ze meson dela tortilla du izena, eta orduan berezitasuna tortillak dira. Sekulako tortilla handiak direlako eta oso goxoak daudelako. Eta hortaz aparte, nik uste plazan dauden tabernen artean, bakoitzak baduela bere berezitasuna eta bata ez dela bestearen berdina, ez? Bakoitzak badu bere gauza, ez dakit seguro zein den, baina bakoitzak badu bere gauza ez berdina. Eta honek, hori. Giroa ostatutan zer egiten du ostalariak edo bezeroek? Nik uste ostalariak giroa jartzen duela, nik uste eskaintzen duela, eta gero bezeroak giro hori onartu behar du, gustatu behar zaio, eta giro hortan parte hartu behar du. Bezeroak ez badu parte hartzen, agur giro, nik uste. Baina, bien arteko zerbait da. Zer botatzen duzu faltan ostatutan jendearen aldetik? Jendearen aldetik, ez dakit. Ostatu guztietan zeo zer falta dela, seguro, ze bakoitza mundu bat gara eta bakoitzak behar ezberdinak ditugu, baina ez dakit. Nik uste tabernak gero eta ezberdinagoak direla, jende mota guztietako jendea sartzen dela, tabernetan ja ez dago nik uste... Ez dakit, ez dakit, seguro, ez dakit. Ze hizkuntzatan solasten zate normalean? Hemen tabernan, hemen meson dela tortillan badu denetarik. Nahiko lankide ezberdinak gara. Eta orokorrean bagaude euskaldunak garenak, eta normalean jendea etortzen denean euskaraz hitz egiten dioguna, eta badugu erderaz hitz egiten dutenak. Baina beti ere, erderaz hitz egiten duten horiek, beti ere saiatu egiten dira. Zeo zer ikasten gutxienez. Ze giro izaten da ostatuan? Oso giro ona. Euskalduna, erdalduna, alemaniera, australiarra, frantsesa, denetarik. Ligatzen da ostatu honetan? Hemen barrutik zeo zer ikusten da. Noizbait zeo zer ikusten da. San Ferminetan eta gero eta jende gehiago dagoen momentuan, hortan bai. Nik uste baietz. Ostatu hau definiko nuke leku bat giro desberdinekin, goizean giro bat, eguerdian beste bat, eta gauetan nahiko desberdina giroa. Baina, denetarik etortzen den, jendea denetarik izaten da, eta erdaldunak, euskaldunak, turista nahiko, Camino Santiagoko jendea nahiko ere, Jakue bidekoak. Eta, denetarik egoten da gehienetan. Giroa zer egiten du ostalariak edo bezeroek? Giroa egiten du ostalariak asko, bezeroek eta auzoan nik uste ere. Gauden auzoan ere.
Zer botatzen duzu faltan ostatu hontan? Ostatu hontan? Bueno, leku guztietan falta da zerbait, baina hontan bereziki ez dakit. Leku gehiago? Bueno, hemen Mesón de la Tortillan, hemen Navarreria plazan, taberna hontan egiten diren ekitaldiak normalean hilero erakusketa bat, ikusten duzen moduan, erakusketa bat antolatzen da, hilero aldatzen dela, hilero edo hilean bitan edo bian behin edo, gutxi gora bera aldatu egiten dena, eta gero noiz behinka, auzoak egiten dituen gauzetaz aparte, jaiak, plazan egiten den zeo zer, ez dakit, auzoko eguna, horietan parte hartzeaz aparte, hemen tabernan aurrek urtean egin genuen, parte hartu genuen Euskal Herriko Mutxapelketan, eta olakoetan aukera izaten badugu, saiatu egiten gara. Iteke lasai egoteko lekuak, segun eta ze orduk diren. Eta, ordu gehiago, zergatik ez, lan egiteko ordu gehiago, beraien aldetik, eta gu bezeroen aldetik ere, ordu gehiago. Ze ordutegia gero eta gehiago burrizten ari da, eta, zakit, ozioa ere neurtu behar den. Ze hizkuntzatan solasten zara normalean ostatutan? Ni euskeraz. Eta ze giro egoten da ostatu hontan? Hizkuntza aldetik? Hizkuntza aldetik denetarik, baina jende euskaldun nahiko dago. Hemen tabernan Mesón de la Tortillan musikaren inguruan, beti nik uste gauza guztietan bezala, segun eta seguna den, ze nolako bezero duzun barruan, igual rantxera bat ipintzen duzu eta jende animatu egiten da, eta giro hortan saiatzen zara jarraitzen, edo etortzen da reggaeton gustatzen zaion bati, eta saiatzen zara jartzen, baina bai asteburuetan eta euskal musika bermutarako, edo saiatzen gara euskal musika eta orain modan dagoen musika edo, ez dakit, edo pop berria edo sartzen pixkat denetarik, egia esan. Beti ere, segun eta ze kamarero duzun barra atzean, izango duzu musika bat edo beste, hori bai. Gizona, ni ja ligatu nuen ostatutan, ja dinonekin ligatu duan guztia uste dut ligatu dudala, baina, ere, aukera bada. Betidanik ligatu izan da estatuetan, zergatik ez? Antolatzen dira, erakusketak ikusten duzutenez, bai margo erakusketak, aldizkariak, argazkiak, eta gero aldezarrean, hemen kokatua dagoen lekuan, ekintza asko daude, eta beti partizipatzen da modu batera auzoak egiten dituen gauzarekin. Behartuta zaude moralki eta gainera oso ongi datorkio, tabernari eta auzoari ere. Nik uste ikusi bezain laster baino dela lehenbiziko epa edo aupa esaten dutenean edo duenean. Segun eta nola sartzen den, gutxi gora bera bai ikusten duzula zelako humorearekin datorren. Eta aldeontatik berdin. Atean sartzen zaren bezai pronto ikusten duzu giro dagoen edo ez. Jolasteko ordua den edo ez. Nik uste azkenean egunero ikusten baldin bazara ez, badakizula noiz zauden pozik, noiz triste, noiz aserre, noiz kokotaraino. Noiz behar duzun hitz egitea, noiz ez. Horrelako. Denetarik, egia da, segun ze ordu den, hasten direla elkarrizketak berotzen pixka bat. Goizean agian izan daiteke egunkaria pixka bat errepasatu eta politika mailan eta sozial mailan hitz egin. Eguerdian hitzain daiteke pixko bat beroga eta ja gauean sexori buruz, filosofiari buruz. Denetarik, segun eta nor dagoen ere, barran ere badira badago jende zetiogoa eta jende alaiagoa, edo irekiagoa alaia baino, denetarik. Baina segun eta zer dutan daude eta zenbat kopartu dituzun ere. Segun eta ze egunkari irakurtzen ari den, horitzen ari nahi zen batetan. Hori horretan, futbola oso ongi, azken finean, esan dugun moduan, egunero ikusten baldin bazara, azkenean badakizu zer gertatzen den, eta nik beti izan dut lankideak eta, tabernan eta bezeroak azken finean konbertitzen direla familia antzeko. Ze ordu asko pasatzen zara hemen lanean, eta
azkenean bai. Bueno, eta ongi zaudenean nora etortzen zara. Taberna batera, ospakizunak non egiten dira taberna batean, gero gauza txarrak edo bakarrik baldin bazaude eta ez duzu inorrekin gelitu, nora joaten zara eta nora saiatzen zara joaten, pues ezaguna dagoen leku batera, ez dakit. Bai, asko ezagutzen gara elkarrekin azkenean. Miseriak eta lehitasunak dena. Anekdota modua, anekdota baino eguneroko gauza bat izaten hori da, plaza honetan badauden marziano pillo. Eta marraskilloak bezala eguzkia ateratzen denean, martzianoak ere ateratzen dira. Eta egunero, pues, zer baten batekin zerbait gertatzen da, egunero. Eta bai, jendearekin ez, bai berez martzianoarekin edo bezeroekin edo da pasada bat. Un abanico de posibilidades. Denetarik sartzen da, orduan, lehen esan dugu. Edo zein gauza gerta daiteke ere. Atea irekia dagoenean edo zer gauza sartu daiteke atetik. Gauza honak ere, kriston parrak egiten ditugu ere batzutan. Egia da. Bai. Ungoritxu izan behar zea, ere, horretarako. Parte psikologikoa, baina nik uste hori dela hemendik ezin zarelako eskapatu. Orduan, ezin zaren ez eskapatu, norbait, baina nik bezero bezala ere noizbait egin dut. Osea, ez dakit, no se puede pirar, pues orduan botatzen diozu dena. Eta hemen gertatzen da gauza berdina. Ezin zaren ez joan, pues venga, ala, gaur gertatu zaitez dakitzen, eta igual zuk ez duzu eguna, beste egun batean igual, bai, baina segun noiz. Bueno, baina egia da ere, alde ondarni izan naiz ere, zuen arazoetaz despistatzen zaituela. Bai. Ez pixka bat. Batzuetan sakontzen dute, baina beste batzuet gehienetan, pues, claro, buelte eman behar diozu. Manolari, pues, parra. Edo mimoekin, jendeari mimoak egiten. Bai, jetxi behar nahiz bule... Edo, eskapo egiten. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.